Ikusentzuleok, ongi etorri, zemuzate, Tasio Superen kanalean zaudete, nola ez, eta zazpigarren bideoa Sekiro Shadows Die Twice jokuakin, Genichiro purtzileakin, Genichiro amaiz gaiztoa izan genuen zuzeneko baten, eta gero, jendaurrean ez neola, jendatzean, pasatzea lortu nun, nola edo ala, ikaragarri kostatu ondoren, eta entzute alda, bai. Ikaragarri kostatu ondoren, eta esango nuke nire Souls-like, Dark Souls, Sekiro, Bloodborne guzti ditan, Elden Ring ez da jokatu hendik. Zailena izan dela, pasabeten zailena izan dela, inolako zalantzarik gabe, egia da igual Dark Soulseko boss sekundario batzuk ez dutela kontutan hartzen, ze baten bate etzana histori printzipalekoa, abandonatu dira. Baina pasau ditutenetatik zailena, baina, askoatik, Askoatik, ez zena kostatzen. Bizpairu aste. Honezke hoia jokaldi hau inuneako, ja buruznek izkin bere mugimendu guztik, distantzik eta dana. Harri-harria lagunok, harri-harria. Ikustezue, lehenengo fasea bai zeola goiti bera kontrolauta, Beitu, tak-tak, hor nire bi golpe, hor ritmo bat eta dana zen, ja. Bi golpe, pak, beste bi, tak-tak, tak, beste bi, tak-tak. Hori, kadentzi hori ja automatikoa zen. Eta ikustezue, berdin hortzik zen, tak, tak, tak. Bi golpe eta beak bat. Eta hori askotan errepikatzea. Gero batzutan aldatu diteu beak. Eta jakinin berda, momentu bakoitzen zeiteu, nadana, eta oso komplikatu da. Jende desentek esan dit behintzako ez zala zaila izan. Ez dakit, jende honek zeko saltzeun, baina nahi, asko kostantzean. Ikustezue, lehenengo fasea, no hit. Oso horro nago, Oso horro, no hit, Hori oso zaila. Lehenengo fasea ez da inain zailar, Bigarrena da zailena berez. Hainbeste aldiz errepikauta gero, bigarrena ere askotan pasau, baina hirugarrena iristen itzaneako, enitzen danetan iristen, orduan hirugarrenen ez nion ritmoik hartzen, ze hirugarren fasea, gero ikusiko zue, oso kabroia kolpe batekin ekatze zaitulako. Kolpe horiek kontrola guzkeo ez da zailare, baina zailena berez bigarrena da. Behin mine emateko aukera gutxiago guzkezulako, eta hor harrapatu ginau, hor despistea, eta ziok despiste galanta. Despiste doblea hor, Baina, eske, 7 minutu inguruko borroka bada, azkenen despistek izatea, tarten. Eta, hau zen bateko nahiz laiztean, nik uste? Edo ez, erasora, erasora doa Tasio. Eta, bigarren fase gozo zaila. Lehenengon mikiri iteko aukera aukezu, baina parri muko bat behi betetzeiona bere barra, bere posturan barra, bigarren gontan ez, mikiri hori kendu iteko aukera hori, pixkat aldatu itea, eta uzke gauzak abroiago bezala. Eta aldana egin behar da. Hor da Tasio. Gero bere postura barra betetzen hasteanen, fletxa gehiago botatzen hastea eta pixkat ritmo egotzeu. Eta, gutxiago guzti izu, erasotzen, zaila da, Oain hola ikusita erreza mateu, nireia erreza irutu iztean, azkenean lortu nuneako. Baina, hainbestek ikaragarri kostata. Baina, hala izatea, normalen oindik hainbeste kontrolatzen ez dezunen, partida hon bat ateatze zaizu, pasatzezu, eta ez dezu hain ondo ikasi bere mugimendu guztik, baina hemen nik dana goiti bere ikasi nuen arte, ez duen pasau. Beti zen momentun bat, akatzen ninduna, eta jokua utzi ginen, desinstala ginen, esan nun utikan, enun lehiotik bota jokua justo, eta gero handik egun batzuta, handik pare bat egunea, eta mutu nintzen, berriz hasi nintzen, desastre bat izan da egia esan. Baina, azkenen lortu de pasatzea, eta joku osoa, ontsi ez nuke apustu egingo nire alde, joku osoa pasauko eten, Ze handikan asko falta, eta oain beste boss baten nago ataskauta, zuzeneko bat itekotan, zimino hundiarekin, baina hori kostatzen nahi zait, ikustea ez dela hau esan zaila, baina, eske, neketsua jokua, jokua erra da, kristona da, baina, ez dakit, habilidade ikaragarrizkokin hartu ez deun ontzat,
nahi bentsa aldapan gora egiten nahi zen jokua. Bueno, iritxe hirugarren fasea nola edoala, eta hirugarren fasea ikusten zu, tximista hori garrapatzea lima zaitu, eriotza emango dizu. Eta gero beak zuzenki erasotzen honen migiri indiot hasieran lehenengo kolpen, horrekin baita akabute zaitu. Eta hor berez iresita komen izan. Migiriteko aukera zeon hor, baina gero ez du beti modu igualen iten. Aurre ikusteko ez arreza hor bai, horrin diot, ondo tazio, ondo. Barra azkar betet zaio. Berez hirugarren fasea ez da izaila, bakarrikan nola hirugarrenan gutxitan iristezean da ez diozun ritmo eta tamaina hartzen, eta golpe batekin akatz zaitun deskuidatezkeo, asuntoa oso zaila izan. Hor da tazio. Oendik eriotza oendik anez geha hil, behin berpizteko aukera duke oendik. Eta hor, bueno, oendik sendatzeko aukera bat, kalabaza bat, baina larri, larri hor, hor sendatu naiz. Eta hor elektrizitatean erasoa, gaizki atea zait kontra erasoa, eta kolpea jaso inet, eta ez nahi zil, ikustezu ze puntxa, ze bizitza puntxak ingatu nahi zen hor. Alare erasora, bueno, karo zingo, ez dauket, ez duzik ez dauket, sendagairik ez dauket. Berriz jandegu elektrizitatea eta eriotxa. Baina behin berpizteko aukera dago, esate izuten bezala. Eta hor ja hila labizitazio badoa, eta bueno. Uste baino azkarrago, Uste baino azkarrago etorri zan. Posturan barra bete zaio, babes gabe gehatua, Genichiro zaharra. Eta guain nere buila entzongo dugu. Ze mando graba hoitegu, jokatzen izela. Bai! Dios! Oso buila eskasa, hainbeste kostauta gero hori. Hori, niken kriston builar, ze bizilagunatik ezkauta edo tasio. Bueno, lagunok, txate izuet, Wow! Hori, txate izuet, PlayStationeko mando grababa hoitegu. Zuke gero gameplaya gortzen zunen, mikrotik sartuana grabatzen haitu da. Hori bastante behan duenteatzen nintzen hortaz. Bueno, lagunok, hausi izan da, Genichiro garaitua, nola edoala, kostata, eta bueno, jarraituko dugu zuzenekotan, Twitchen, bakizue, Tasio Sudupen kanalen. Ondo izan lagunok. Urren arte.